Egunero elkarregaz. Egunero elkarregaz. Jarri bihotzak egaz. Pausuz pausu bultza alkarri. Egunero elkarregaz. Egunero elkarregaz. 19 urteren ostean, Mungiara bueltatu da ibilaldia. Larramendi ikastola arduratu da aurten Bizkaiko ikastolen aldeko jaia antolatzeaz. Egunero alkarregaz lelopean. Egunero, ez delako egun bakarreko kontua, eta alkarregaz parte hartzari garrantzia berezia eman nahi izan diotelako. Naturaz eta paisaiaz gozatzeko, ia 6 kilometroko ibilbidea atondu dute, Larramendi ikastolatik Mungiara. Gozatu dezagun alkarregaz. Oiarra gabiz, kukurrukuka, herri bat esnatzen, egunero alkarregaz. Egunero alkarregaz. Bizkaiganetik, egun zentia, jagole madalen, egunero alkarregaz. Hasiera ekitaldian nabarmendu dutenez, ibilaldiaren antolaketa komunitatea indartu duen erronka izan da. Eta ikasle guraso zein lagun guztien parte hartzea ezinbestekotzat jo dute. Antolakuntzak balio izan digu gure indarguneak eta ahuleziak ezagutzeko. Zertan hobeto aldogun jabetzeko. Eta noski, zertan garan txapeldunak be jakiteko. Eta prozesu horretan, komunitatea indartu da. Izan ere, erronkak izaten dira, ezta? Gizataldeak, herriak eta erakundeak indartzen dituena. Egungo ikastola eredua, euskalduna, herritarra eta eraldatzailea dela adierazi du Koldo Tellitu ikastolen elkarteko lehendakariak. Horren baitan, euskal hezkuntza sistema propioa aldarrikatu du. Hezkuntza eredu bezala, hezkuntza sistemak ere eraldatu nahi dugulako. Eta zergatik? Argi dago, egungo hezkuntza sistema zaharkituta dagoelako. Ez dituelako helburuak bete, euskalduntzea adibidez. Eta ezin dielako erantzun gaur egun euskal jendartetik hezkuntzaren alorrean planteatzen zaizkion erronkei. Herri aurreratu batek, gurea bezalakoa, hezkuntza eredu aurreratua behar du. Etengabeko berrikuntzaren aldeko apustu garbia egin dugu, gizartea bera ere etengabe aldatzen ari delako. Irantzu Goitia Larramendi ikastolako lehendakariak esan duenez, Mungian ospatzen ari garen ibilaldi honek horretarako balioko du. Proiektu berriak sustatzeko. Aurrera ba, hala beti. Larramendi ikastolaren 50. urteurrenarekin bat egin du aurtengo ibilaldiak. Eta lehenengo promozioko ikasleek moztu dute inaugurazio zinta omenaldi gisa. Bihotsak egaz, pausuz pausu bultza alkarri. Ohikoa den moduan, lekuko aldaketa ekitaldia egonda goizean. Larramendi ikastolak lekukoa pasatu dio 2018ko ibilaldia antolatuko duen Santurtziko Bihotz Gaztea ikastolari. Egunero alkarregaz, jarri mingainak egaz, eskuak luzatu alkarri. Ibilaldia da gaur Mungian, festa eguna da, baina aldarrikapen eguna ere bada. Bai, egia da, ikastolen eredua aldarrikatzeko egun aproposa, eta berean gaur egun gure Euskal Herrian dagoen egoeratan, bai, Euskal Herrirako hezkuntza sistema propio bat aldarrikatzeko egun aproposa, ez da? Gauza biak uztartu behar dira eta horrela egiten dugu ikastolok. Bai, nik uste gaur jai eguna eta aldarrikapen eguna, gaur egunean zehar hainbat bider entzun dugu Euskararen herria eraikiko dugula elkarrekin eta elkarlanean eta elkarregaz. Argi geratu da berriro gaur ere dano behar dugula hezkuntza arloan itun bat, guztion artean landuta eta guztion artean adostuta eta pozik, jaia eta aldarrikapena uztartu egindalako berriro ere. Bai, azken baten oso pozik gauz eta oso arro gauz, ibilaldia gaur Mungian egin alizatea, eta azken baten euskararen aldeko aldarrikapen bat da, euskara eta euskal nortasunaren aldeko aldarrikapen eguna da. Bai, festa eguna eta gainera oso pozgarria da beti
hezkuntza jaietan egotia, eta batez ere euskara bultzatzen ari denean. Eta aldarrikapen eguna normala da, azkenean daukago aukera denok, esateko, gustatuko litzaiguke alkarrekin lan egin behar dugulako, eta gaurko leloa hortik dator ere, eta baita ere, elkarlanian beti egon behar garela, eta gau da eguna proposoma. Hezkuntza eta euskara bateratzeko eguna eta aldarrikatzeko eguna, ezta? Nik hola esan dut ere, euskara munduan zelan murgildu behar gaizen, eta batez be importantea, euskara dakigunok euskara saritu, baina ez dakinak ere erakarri, ezta? Hori da, erronka daukaguna. Nik uste dut jai hauek erakusten digute oraindik egoera ez normalizatu batean bizi garela. Lehen goizean ekitaldian esan dute eta bat egiten dut, nik uste dut hezkuntza sistema propio bat behar dugu Euskal Herrian, Euskal Herri osoko ikuspegia izango duen hezkuntza sistema propio bat, eta herritar euskaldun eleaniztunak sortuko dituen hezkuntza sistema bat behar dugu. Bai, aldarrikapen eguna da, eta gainera uste dut aurtengo leloak egiten dagoela euskararen munduan behintzat egin daiken aldarrikapenik eta onena, ez? Alkarregaz eta egunero. Danok batera eta bateratuta jokatu behar dugulako, biharretzi gizarte gero eta elebidunago bat lortu nahi badugu, eta euskara egunero erabili nahi badugu, ez bakarrik geure euskararen edo euskal mundu txortan, baizik eta, mundu guztitan, ez? Euskara izan daitela euskararen mundukoena barik, euskara izan daitela mundu guztietako hizkuntza. Leloa aipatu duzu, egunero alkarregaz da aurtengo leloa, ze iruditzen zaizu? Oso ondo, azken finean gauden momentuan behar dugu denuen lana eta denuen koordinazioa eta elkarlana behar dugu. Azkenean, komentatu da hezkuntza sistemaren eraldatzaile bat nahi badugu, eta eraldatu nahi badugu gure hezkuntza sistema denuen laguntza behar dugulako. Eta momentu honetan egokiena. Nik uste dut leloa oso proposa dela, aspaldi honetan arlo guztietan gaientzen ari den berbia da, elkarlana, elkarregaz, eta egia da, holako egun bat eta holako ekimen bat, elkarrekin egiten dugu, ez dago holakorik. Duela 2 hilabete korrika bera amaitu zen eta korrikaren aldarri ere hori izan zen, eta gure aldetik uste dugu bete-betean asmatu dutela leloan eta bidalitako mezuan. Lelo horrek esaten duzku, hainbet gauzatan, hezkuntzan, euskalgintzan bere, eta, azken baten gure herri aurrera eroateko, egunero, alkarregaz egin behar dugu leganon artean. Egunero alkarregaz da aurtengo leloa, ze iruditzen zaizu? Oso egokia, guk, lehen esan dugun bezala, esate baterako, hezkuntza akordio bat lortzeko nik uste dut alkarregaz lortu behar den akordio bat dela, hezkuntza eragile artean, alderdi politikoen artean, guztion artean, eraiki dezagun gure herriarentzat, Euskal Herriarentzat, hezkuntza sistema propio bat, hori, alkarregaz eta egunero lan egiten. Leloa proposa, esan dut, bi hitz edo berba horrek batera agertzea, uste dut egunerokotasunan eta alkarregaz egitea ezina proposa da gara, ezta? Logoarekin bat gainera badakit ikastola bera plan estrategiko baten murgilduta dauela. Eta guzti hori jakiteak benetan, posa, zentzu horretan, hobetzeko prest dagoelako, ezta? Oso lelo polita, iruditzen zait, badituela bi alde, ezta bat egunero. Eta egunero azken finen da, gure hizkuntzaren berreskuapen prozesua egunero jorratu behar den kontua. Da ez da batean, egun batean lortuko dugula hizkuntza normalizatzea, egunerokoa da. Eta gero bestetik alkarregaz, hemen danok batera lan egin behar dugu. Herri mugimendua, euskalgintza, hezkuntzako sektorea, instituzioak, benetan lortu behar dugu benetako konplizitatea, elkarregaz egunero lehen esandakoa gure hezkuntza sistema propioa lortu arte. Zazarretan esaten da, egun puntual baten egiten dugu aldarrikapena, edo hain egunetan erabili genuen, edo hain egunetan ez dakit zer egin zan, egunero jokatzen dugu hemen gure etorkizuna, eta egunero erabili behar dugu gero eta gehiago, eta gero eta esparru gehiagotan euskara aurrera atara nahi badugu, ez bakarrik hizkuntza, geuk aurrera urten nahi badugu. Ze azken baten, ze motatako gizartea eraikiko dugun geure esku dago, eta ni pentsat euskara lehen mailan dagoen gizartea nahi dugu. Laugunek osatzen dute aurtengo ibilaldia, egunero, erdu, alkarregaz eta jaio. Kontzertuak, animaliak, umentzako jolasak, tailerrak, denetarik egongo da. Guazen ikustera, ea jenteak zer kontatzen digun.
txostena banatzen, zelan doa guztia? Oso ondo doa eta ganera oraintxe hasi da jende mordoa etorten, oso ondo. Alperkeria, hobeto nago etzan da, ta borrokak balioak baztertuta. Zein da gaurko plana? Umiakaz alik eta ondoen pasau. Parekidetasunari garrantzia eman nahi izan diote aurtengo ibilaldian ere, Mungian ere, eta eraso sexistak saiesteko eta jarrera ezegokiak ekiditeko, voluntario batzuek zaintza lanak egingo dituzte. Zer da eragile morea? Eragile morea da ibilaldian eraso sexisten prebenitzeko edo saiesteko zaintza lanak egiten ibiliko garen voluntario talde bat. Eta aurreko asteetan formakuntza saioak egin duzu, Bai, lanean gabiltzez azken asteotan, ekimena aurrera ateratzeko, bai uste izan genuen garrantzitsua zela voluntario izateko eta gaur voluntario moduan ibiltzeko formakuntza saio txiki bat hartzea gaiari buruz gaian pizkatu bat murgiltzeko eta arrakastaz egin genuen pasadan astean, Mungiako kulturretxean, betetu egin genuen aretoa, erantzuna, gure inguruan ikusi dugun erantzuna oso ona izan da, 300 peto izan ditugu banatzeko, 300 banatu ditugu, eta horretan gabiz. Jendea kontzientziatuta dago beraz, egia hasi zen Durangoko ibilaldian hasi zen eragile moren ekimena edo, eta aurten jarraitu duzue. Bai, Durangoko Kurutzea ikastola eta Ibaizabal ikastola topikatu dugu testigoa, eure laguntza izan dugu aurten ere ekimena aurrera ateratzeko, eurek ere ilusio handia zeukaten guk hori martxan jartzeko, eta lortu dugu, arrakastaz. Iaztelan ematen zaigun eguna, baina printzipioz oso. Eta zein da jarraitu beharreko protokoloa? Protokolo txikitxo bat egin dugu, hasteko esatea, printzipioz gure ekimen honen ardatze nagusiena eraso hauek ekiditzea dela, prebenitzea, gure kanpaina honen ardatza kontzientziazioa eta sentsibilizazio lana da. Horrekin nahi duguna da, lehenik eta behin honek erasoak saiestu, baina zer gertatzekotan, bai egin dugula protokolo txikitxo bat, lehenengo asistentzia bat ematea, izango zen laburki esanez, eta gero bai jarri dugula ibilaldian habilitatu dugu telefono bat, eraso sexisten kontrako telefono bat, bertara deitza izango zen, dei hori bideratzeko. Hau da gure mundua nahi duten modura, ikuspegi lanbretsua, hau da zure mundua jada bideratua eta aldatzea. Hamaiketakoa jaten, Bai. Nondik etorri zari zuek? Bermio. Bermiotik. Euskal Herriko herri politena. Urtero etorten zari olako ibialdietara eta? Ize urtero. Nondik zatozea zuek? Basauritik. Basauritik, eta zein da gaurko plana? Ondo pasatu. Nora joango zari, ez egunetara? Hirugarrenera. Kontzertuak ikusten iguala? Zementiketen kolan? Zain. Bai, kolan. Egin bihar tragoak eta edariz jartzeko, zoze bat zubiko da. Ze plan deko zuen? Ez, gaur goizetik bueltatxuet, gero baskaritzetik gulez gurasoan nien, goizien bintzat bueltatxuet. Euskeri ere bintzate bulta bat emoteko da, listo, goize. Eguzkia atera gabe, zegoen nirean, kaiola txiki batean nengoen, itota beldurrak irensten nindu. Kaixo, zertan ari zarete? Jolasten. Eta nondik etorri zarete? Ni Pikatik ea Mungi alboan, eta ea Gamistu. Eta ze plan deko zuen gaur? Ibilaldia festa ospatzea. Urtero etortzen zarete? Bai. Hala gure ikastola eta oso ondo pasatu. Ikaslea zarete orduan, Larramendik. Bai. Larramendik ikastolako ikaslea zara, ezta? Bai. Eta ze zabiz egiten oin? Jolasten. Eta ze plan deko zuen gaur? Oraindik ez dekogu plan. Ez? Hemen egotea, ez? Ondo pasatzea eta tailerretan parte hartzea. Bai.
Eta badakizu zein dan aurtengo leloa? Egunero elkarregaz. Musu baten droga goxoak erraz sorgintzen geroaren minbizia aztuta ne batez gaur ere begiradak amaiera idazten zure mamua. Bueno, zer ari zarete prestatzen hemen? Taloa. Taloa, eta erreza da? Bai. Zelan... Erreza da taloa prestatzea? Bai. Ni ez. Eta gero zuek jango duzue edo norbaiten emango diozue? Ni jango dut. Taloa bakarrik, ala zorizarekin, ala... Zorizarekin. Dena ilun ikusten nuen unezagaiek iraganean ito zen indarra noraturik hemen nago gaude libre edan zoriona zaietan ametxetan. Gai hauetan, jasangarritasuna ere gogoratu beharreko kontua da. Eta erronka garbia zigiloa jaso du Mungiako ibilaldiak, zer da erronka garbia zigiloa? Gutzako garrantzitsua zen, ez da, jasangarritasuna bere presente egotea, ganera gure ikastola dauen inguruen kontuten eukinde. Orduen hasikera batetik hasi ginen, alik eta jasangarri egin nahiean. Ganera hor hartu ginen, basauela zigilu hori, iobik emoten den zigilua da, erronka garbian izenekoa, ez? Azkenean, holako jaialdi handi bet, alik eta jasangarrien egitearren. Badeko guz hor sortu duguz irla batzuk, garbitasun irla batzuk, non begiraleak dauzen zaborrak nolakoak botateko, nola bota behar diren jakiteko, edalontziak berri erabilgarriak ditugu ja azkeneko modari jarraituz. Ibilgailu elektrikoak ere jarri duzue. Arropak zelan arropa mugidu behar izan dugun, horretarako furgoneta elektriko bategaz gabiz, eta antolakuntzako kideok gune batetik bestera mugitzeko, holako beste ibilgailu elektriko batzukaz, kuitzi batzuk horrek txikietekaz gabiltza, eta bueno, beste hainbet kontu, ez bakarrik jasangarritasuna, ez da bakarrik ekologia, eta kontuan izan behar izan ditugu. Bai komunak azkenean normalan kimikoak erabiltzen dire, guk ez dugu komun kimikorik, argindarrarekin deko gari esan dienaz, grupo elektrogenoak erabili behar izan ditugu, erretzen dan gasoiarekin, baina zegoen beste mediorik, eta hala ere, saiatu gara argindar punturik gehienak hartzen bai ikastolatik edo herritik. Bilbotik gatoz. Bilbotik, bai. Bilbotik zatozte. Bilbo. Indautxutik. Eta zein da gaurko plana? ETS ikustera gatoz, ondo pasatzera. Itziarren semeak ere ikustera, eta ondo pasatzera lagunekin. Eta zein da zuen gaurko plana? Zertara etorri zarete? ETS ikustera eta euskara disfrutatzera. Bai. Nondik zatozte? Errapagaran. Eta zein da zuen gaurko plana? Ondo pasatzea. Kontzertuak ikusten. Bai. Eta jendea? Jendea ezagutzen. Bai. Zure barruak baino ez dakit zer den bizitza, zer behar duzu. Zure barruak baino ez dakit. Egunero elkarregaz. Egunero elkarregaz. Jarri bihotzak
Vegas